Gaurkoan lehen aipatu den bezala, Mikel Ozkoide dugu hemen, Nafarroako Gobernuko Herri Kulturaren burua. Ongi etorri, Mikel. Egunon, ongi etorri, bai. Bai. Bueno, asteburu honetan ekintza asko egiteko aukera daude, ez da? Bai, aurten hori, ospatu egiten ditugu iaz bezala Ondarea Europarraren jardunaldiak eta hainbat ekintzaz osatutako programa aberatsa ekarri dugu aurtengoan bai. Bueno, hau pasaden urtean ospatzen hasi zen Nafarroan, ez da? Bai, berez Europa mailan, Europako Batzordeak antolatzen dituen ondarearen inguruko jardunaldi hauek badaramatzate bolada, desente bai, baina Nafarroak iaz parte hartzea erabaki izan zuen, programa nahiko polit batekin ere, eta aurten aberaztu izan dugu eta ekintza kopurua 150 gorakoak da aurtengo programan osatzen dutenek bai. Eta zeintzuk dira helburu nagusiak? Berez, Europako Batzarreak eta horren harira guk ere hemen gure ondarea ezagutzea eta baloratzea du helburu nagusi, bai. Horretarako bisitak ospatzu egiten dira, horietariko asko bisitak gidatuak dira, eta nolabait ondarearen balioa eta Nafarroak duen aberastasuna jende guztiak ezagutzeko aukera paregabea dugu. Ondare aberatsa dago hemen, Nafarroan? Bai, hemen Nafarroan badakizue lurralde txikia izanik, geografikoki nahiko anitza da eta aldi berean ere historikoki hainbat pasadizo kuriosoak izan ditu, erreinu bat eta barrez, eta guzti horrek eman izan diona da aberastasun berezi bat. Izan ere Nafarroa osoan ekintzak egiteko aukera egonen da, ez? Bai, esan dugun bezalaxe, 150 baldin badira, Nafarroko eskualde guztietan aukera izango dugu. Hegoaldetikan, ez dakit, Fonteiasen bokala ikustetikan, iparraldeko Isabako lubakiak edo eta Urdazubiko kobak, beraz, badaukagu nonai aukeratzeko. Berez gaur hasi da programa, ez? Bai, gaur, iaz ez bezala aurten egun bat gehiago osatu izan dugu, helburua da pixka bat ikastetxetan jardunaldiarekin bat egiteko, nolabait ere gidatutako edo material batzuk prestatu ditugu eta zenbait ikastetxek pixka bat honen arira gure ondarearen ezagutza aberastu eta lantzeko aukera izatea, bai. Naiz eta berandu ibili izan gara eta orduan unitate didaktiko batzuk prestatu izan ditugu eta horiek urtean zehar lantzeko ikastetxe ezberdinetan, lehen hezkuntza eta bigarren hezkuntza, erderaz eta euskeraz ere osatu izan ditugu eta helburua da gaurko eguna probestuz horien aurkezpena nolabait egiteko, baina urtean zehar ikastetxe ezberdinak nahi dutenek aukera izatea beraien gauzak egitea eta departamentuarekin harremanetan ere jartzeko. Baina berez, propio, egiten diren ekintza gehienak bihartik aurrera, bihar eta igande bitartean izango dira. Ikastetxeak, baina ere edonorri daude zuzendutak, ez? Bai, larunbat eta igandea edonorentzako ekitaldiak eta ekintzak izaten ditugu, bai. Azpimarratzekoa da, Europako Batzordeak ere planteatzen duena, doakoak izan behar direla. Ezagutarazi nahi baldin badugu gure ondarea, aukera paregabea da. Berez, bihartik aurrera hasten diren ekintzen artean, asko urtean zehar ere ikusgai edo bisitagarriak direnak, baina ezberdintasun nabariena da hori, oraingoan batzuk gidatuaz izateaz gain doakoak direla. Eta horrez gain ere, bisita bereziak, ez? Urtean zehar egin ezinezkoa dena edo direnak? Bai, badira hori, esate baterako hemen jende gehiena Iruñakoa baldin bada, Iruña herrian bizi denez, zenbait dorretara igotzeko aukera dago. Batzuk irekitak egoten direla bisitarekin batera, baina beste batzuk ez. Orduan, burgo ezberdinetako dorretara igotzeko beta daukagu, baina berez, agian guztien artean, eta asko da, zaila izaten da pixka bat nabarmentzea horietariko batzuk, esan genezake, zuk aipatu duzun bezala, esate baterako Alkerdiko koba, bihar egiten dela, bisita gidatu bat, gainera aurtengo leloa bada aukeran hitzeko paisaia, ondare eta natura, orduan, ibilbide batzuk ere sortu izan dira eta Alkerdiko koba, Nafarroan oraingoz, berez aldamenean beste bat aurkitu izan bada berria ere, paleolito garaiko artea duen adierazpen koba bakarra dugu. Orduan hor, bisita azalpenekin ere badago, hori normalean urtean behin irekitzen izaten da, iaz ere ireki izan zen bezalaxe. Baina halako beste hainbat berezi ere badira.
bisita antzestuak, adibidez Arellanon, bokalekoa ikusteko ezaguna izaten da nafartar askorendako, hor Ebroan sortzen den presa eta horrekin ere ubideak, Pirineoetako lubakien sistema, izan genezake horietako beste bat, bestela ere Irulegiko gaztelua, aurten bukatu egiten dute indusketa eta nahiko ekintza berezia da, esate baterako goizean goiz bihar bizita egiten da, azalpena egiten da goian, baina arantzadikoek bultzatutako indusketak direla eta jendeari eskatu egiten zaio auzolanean lan egitea, eta orduan ibiliko dira pixka bat, konsolidazio lanekin, pixka bat landaredia garbitzen, eta herriak gero guztiendako halako baskaria eskainiko du. Guzti hauek, ulertuko duzen bezalaxe, bada izena ematea, ze bestela ezakigu zenbat agertuko diren. Baina halako beste asko badira, Lizarran Zumakiaren inguruko bisitaldia daukagu, Don Estebeko monastegia, duela gutxi industu egin zena, eta Aralarrearen antzekotasun handia duena, despopulatutatako mendiska batean dagoena, nik zer dakit, kaskanten ere badaukagu, beraz, ikusten duzen bezalaxe, iparraldetik hegoaldera errepasotxo bat eman izan diogu, eta denetarik. Agian ere berezia badagola bertizen bisita, betiko bisita lorategietara, baina aurten ere montatu izan da mikrobus batekin mendira igotzeko eta goiko jauregira igotzeko aukera, orduan bisita gidatua, mikrobus batean, orduan nahiko gauza bereziak sartzen eta osatzen saiatu izan gara aurtengo edizio honetan. Oso programa beratxa. Bai. Eta Don Estebeko adibidez, asteburu honetan ere Aralar ospatzen denez ez, hor dago beste aukera bat. Aukera asko ikusten da. Bai, gomendatuko nukena da Kultura Navarrako webgunean sartzea, edo ondarearen fundazioan, bertan baduzuelako mapa interaktibo bat, eta gainera azalpen pixka bat gehiago ematen da, ez? Badugu, aurten sortu izan dugu PDF interaktibo bat, edo horrek jetxi dezake, eta ikusi herri ezberdinetan, zein den ordutegia, azalpen bat ikusiko dena, eta planifikatu ongi. Azken finean 2 egun eta aukeratu beharra, bai. Hori, Europa mailan ere beste herrialdetan ospatu egiten da, ez? Eta Espainia mailan ere. Bai, badago fundaziotikan sartu zaitezkete eta Europako batzarrak badauka web bat justu honen inguruan azalpenak emateko, bai. Ez dira, oraindik ez dute guztiz berritu eta herrialde guztietan egiten direnak ez daude, baina bada hori pixka bat ikusteko Frantzian, eta hola egiten diren gauzak ikusteko. Espainian ere egiten dira, ze hauek aipatu dugun bezalaxe, Europako batzarrak proposamena egiten du eta gero bere gain hartzen duten nahi duten administrazioak, bai. Hemen inguruan Bizkaian zehoz egiten dute, Errioxan ez dute egiten, baina badira beste erkidego batzuk baietz egiten dutela. Ez dira horren buru belarri sartu gu bezala, baina bai, gutxi batzuk badira ere. Voluntarioa da, ez? Bai, hau guztiz bolondresa da eta hori ere azpimarratzekoa da. Aurtengo programa aberatzonekin, 150 baina gehiago ekintzaetan, 60 udaletik gora parte hartu izan dute, ze beraiek eramaten dute, beraiek antolatzen dituzte, zenbait erakunde pribatu eta kultural elkartei esker ospatzeri dago, bestela ezinezkoa litzateke administraziotikan eta langileekin gutxi batzuk antola genitzazken eta. Eta parte hartzea handia, espero da? Bai, iaz parte hartzea nahiko handia izan zen, hainbat bizita bete egin ziren, eta orokorrean atera genituen ondorioak oso positiboak izan dira, horregatik aurten berriz ere sartzea eta jarraitzea erabaki izan dugu. Eta pasaren urtetik urte honetara ze berrikuntzak edo ezberdintasunak aurkitu daitezke? Gaia ezberdina denez, paisaia eta natura, pixka bat aurten iaz ez bezala ez dira soilik bizitak, baizik eta ibilbideak, zenbait ibilbide berri, PR batzuk edo ibilbide laburrak ospatzen dira, orduan naturarekin ere zerikusia duen bizitak gidatu gehiago osatu izan ditugu aurten. Ez da bakarrik ondare arkitektoniko, arkeologikoa eta iaz bezala, baizik eta natura ere sartu da, Galipentzun ere erreserbak bizitatzea, behatzea landaredia eta animaliak, nahiko hori izan da agian azpimarratu beharko genukena, berritasun nagusiena bai. Eta guraldia ematen du ona izango dela, ez?
Bai, hori espero dugu, iragarpenak horrelakoak dira, ze bestela kalean direnez, horietariko asko, badute be aukera bat, seguraldi kaskarra egitekotan, baina, bai, gehiena kanpoan izango dira eta espero dugu benetan eguzkia izatea, bestela... Nola apuntatu gaitezke? Webean sartzen bazarete, Kultura Navarrako horretan, horra agertzen dira udalak antolatzen dituztenez udaletako e-mailak edo eta zenbaitetan telefonoak ere deitzeko. Bestelakoan agertu beharko zarete eta itxoin, segun jendearen arabera, bisitak, badago denetarik, kopurutsuak baldin badira, tarte gehiago egin beharko dira eta. Eta egun berean apuntatzeko aukera badago? Bai, badaz badan nahi bali badu norbaitek aurreratzea egin dezake, baina, eta erraten zutezke oso anitzak direnez, batzuk ez dute zertan izenik eman behar, eta ara agertu, eta espero dugu arrakastatxoa izatea, eta tamalgarria litzateke norbaitek gelditu behar izatea bisita egin gabe, baina, hori seinale ona litzateke ere. Eskerrik asko, Mikel, gurekin guztia hau elkarbanatzeagatik, eta espero dugu oso asteburu polita izatea. Bai, eskerrik asko zuei, zuen arretagatik, eta hala, agur.